Arratsaldeon. Eseri lasai. Ikito ri. Eskerrik asko. Beno, Telmo esnal, zer moduz? Ondo. Bai. Ondo, gustoa, bai. Gaur zure lan berria aurkeztera zatoz, bibazuek saiora urtzen, pasaren ostiralean gure zine aretoetan estreinatu zen, beraz etxean zaudetenok badakizue urtzen, Telmo Esnalen lan berria ikusgai daukazuela. Telmo, urtzen, zer da, dokumentala, filma dela esan behar dugu, biak batera? Filma, home, filma dokumentala izatea ja filma izatea da, ez? Dokumental antza dauka, baina nik esatet entxegu bat baliz bezala, entxegu zinematografiko edo, neone jarri nion izena, ze azkenean hitzen bat jarri behar zaio. Zurea da, bai. Norke egin behar dizu kontra. Azkenean da, bai, ba, nik egiten dena da, ardatz bezala, ba, hainbat pertsona jasaltzen dira, bere iritzia botatzen, hainbat zentzutan, eta hori xe da, ez azkenean, ba, dokumental antza daukan, pelikula bat. Eta beraien iritzia botatzen, zeri buruz? Zer kontatzen duzu bertan? Bueno, ia zinitzen, azkenean, Pablo Azkoren uri ipuinan oinarritu naiz, dantza itzen nahi nitzala eskaini zian bere ipuina, eta hor neukan denekin oso ondo zeregin historio horrekin, da itxialdian, errepete txispa bat etorri zitzaidan, desan nun, hola kontatuko detau. Eta orduan ze iritzi dauden hor, ba bueno, ba egoerari buruz, azken finean azten da dena pandemia honen barnekaldean, baina etzan nei pandemia etzai gehiegi interesatzen, baizik eta urrek kontatzen duena, ez? Itsaso eta kontzientziaren arteko hausnarketa hori, ez? Eta pixkanaka ba testimonio batzun bitartez, ba goaz pixkat ikusten nola gauden ze egoeratan dagoen mundua. Eta zer proposatzen duen uri puinak, ez. Horrentxe, Pablo Azkue beraren argazki ari gara ikusten eskuetan liburua, ur liburua duela. Gustora geratu da, bera zure lanarekin? Bai, bai. Konforme, geratu da? Bai, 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 bera oso eskuzabala data. Bai, ez esaten dugu intatu da, izako. Bai, bueno, berak lenguan egon ginean, da, ez zidean, ez zula sekula pentsatuko ez ere ingo genunik horrekin, ez. Eta, bai, azkenean bera konforme dago, ez dago konforme mundua nola di joan, ez? Horrekin ez dago bat ados, eta, bueno, berak nahiko luke mundu guztiak ikusta pelikula, eta ausnartzea, eta bide ematen badigu, pixkat zerbait aldatzea, eta berak esaten duen zera, pixkat geratu, ze hainbeste hazi, ba, ikusten dugu. Nora dara ban asuntua. Ba, geratu gaitezen pixkatxo bat, hemen ari gara berriketan urtzen zure Telmo Esnal, zure azkeneko lanari buruz, baina hitz egin bai, baina ikusi, bai ikus dezagun zatitxo bat. Bizitza guztinean txuriak edo beltzak, izendatu ditugu pertsona gizakiak bezala. Eta konturatzen bagea, ez gira ez dago munduan ez pertsona bat txuri jau ez pertsona bat beltza. Danak ondar koloreko bat gira, ez? Kolor desberdinak, baina ondar kolorekoa. Bueno, gogoeta hori ikusita entzun da, denak ondar kolorekoa garela entzun da adibidez, ikusteko gogoera egiten du. Pentsatu araziko duen proiektua da. Bai, lenguan, saluzko estrenaldia ondoren batzu bat hasien esaten oso sakona eta demora bertzutela pixkat dena jateko, ez? Eta bai, azkenean hor dagoena da, planeta da, 70%-a ura. Eta beste 30%-a lurra da. Eta Pablo, bueno, gizakiak ere alaxe geha, 70%-a ura geha, eta beste guztia lurra esango genuke. Eta orduan, aigeana da, bueno, urak zikloa egiten du, ez? Itxasotik gora joa, euri betzela berri. Eta ura beti berdina bat ima da gu barruan daukagun urare, ur horren parte izango da. Eta gertatzen dena da, gaur egun egia da, kutsatzen itxasoak, etengabe, eta kutsadura hori azkenean eragiten digula guri, ez? Gure arraina jaten badute plastikoa, guk arraina jaten badu gu plastikoa jaten dugu, ez? Eta pixkat, azken finean
hor dago filosofia hori, eta, bueno, nahi asko interesatu zitzaidan, eta uste denun kontatu behar zegoela, eta egokia iritu zitzaidan une hori ez, itxialdi hori, ba, zerbait egiteko historionekin. Tartean badira pertsonaia bereziak ere hor erraldoi bat edo mostro bat edo erraldoi bat da, ez da? Erraldoi bat, bai, azkenean ur da nolabait nik irakurri nunen izango nuke dala euskal mitologian falta den pertsonai bat. Zer dena dago ikusita gure mundua eraiki deudana lurretik ikusita eta itsasoa baztertu bezala eta itsasoa, bueno, Xabier Alberdik esaten du bezala pelikula momentu baten esaten du itxasoa beti ikusi degula ba, kutsatzaile modua, ez? Etortzezala gauza txarrak edo itxasotik etortzezala, ez? Eta orduan, ba, beste ginala itxasotik eta hori da, netzat, ur, ba, hori, ur da erraldoia handi bat, ba, momentun baten, ba, nekatu zala ikustea, ze norabide hartzen eginean gizakiok, eta lo hartu zuena eta mendi forma hartu zuena, ez? Azkenan ipuina hori kontatzen du, eta bai azaltzen da bera, pelikulan, ez Pablok nahi aina, baina nik uste de, karo, ur balitz, ba, gehiago azaldu beharko luke ez, baina hau ez da ur, hau da urtzen, eta egia da, ur gabe ez dago la urtzen, beraz, da, bertan, urrez gain, saltzen dien pertsonaiak eta dira, apur bat, horretaz kontzientziatzeko, ez? Hitz egiten dutena? Bai, edo? Bueno, nik erabiltzen ditut, hainbat elkarrizketa horretik grabatutakoak, interneten bueno, bilakera egiten ibili naiz, da aurkitu ditut hor hainbat, ez dakit, ba, zientzilariak edo industriako jendea, ba, Jon Antoni Mele, da, banketxetako beste Triodos bankeko sortzailea, eta bueno, beren iritziak erabiltzen ditut nolabait josteko ba, histori bat iristeko ba, uraren mundu ontara, ez? Beren iritziak erabili dituzu, baina orain arte esan dituzun gauza sakon hoiei irudiak ere jarri egin behar zaizki hor, grabazioak egin behar izan dira, eta itxialdian, nola izan zen hori? Bueno, egia da, ni Pablok esan zianetik, eskaini zianetik ipuina, enekin zer egin, da grabatu nun bera elkarrizketatzen, hortxe irudiak, ez? Grabatu genuen, ba, ez dakit, duela lau bost urte izango dira hori grabatu genuela, bi aldiz grabatu nun bera, ba, kontatzen ba, bere filosofi guztia, ez? Da grabatu nun ondartzan, da grabatu nun estudio batean. Eta hor neukan, eta enekin zer egin horrekin. Egia da baitare, dantza pelikula, junaizenen, bai Estatu Batuetara eta bai Argentinara, bitan junaizela, bat egualdera eta beste iparraldea, bat gehatzen ditzen igual bost egun gehiago, bat Patagoniara juteko, edo Iguazura eta beti eramaten un kamaratxo bat, nerekin, da urazen bastar bako ditzen, basartzen un, eta enekin zeregin zehazki horrekin, eta, ba bueno, erabili ditut pelikularako azkenean, eta bestaldetik Pablo Berak ere, Pablo Berare argazkilari hon bada, eta irudi asko zeuzkan, eta gero itxialdian ibili nintzen, ba, bueno, ba, Charliri eta Javiagirri, eta Unairi eta Deika, eta grabatzeko bere leioetatik, eta ea bazituzten irudia grabatuta, eta kasualidadez ba, bazituzten dronakin egindako ez dakize irudi, bidaltzen zizkaten, eta gero musikare, ba, bueno, ba, zorionez, bere momentuan, dantza pelikulan, parte hartu zuten Alos Kuartekoek, mantziaten disko berria, lau izenekoa, eta Pascal Berak El Olivo pelikulako CD-a oparitu zian, da zinitzen jolasten horiekin, da probatzen, da hortxe daude, eta azkenan berziklatzen egindet pelikula bat, ez? Mimo handiz eta kontu handiz egindako lana izan da, eta sariak ere jaso ditu, Zinemaldiko Zinemira sekzioan Lurra saria jaso du, Greenpeacek emandakoa. Bai. Egia da, ilusio berezia egin zigula, ez? Olako pelikula hain txikia eta mimo handiak inegin da hori bai, baina, bueno, Zinemaldira iristea ja, izan zen, ja, lehen pauso, pauso handi bat, ez, oso gauza, oso txikia da, txikia eta politia, ozera, hain txiki bezain polit, ez, eta saria eman zigutenen, jo, izan zen, momentu, ez dakit, Greenpeace bezalako sari bat jasotzea olako pelikula bat entzat, ba, oso aberatxa da guretzat, eta egia da, bigarren aldia da, lasetantzarekin ere, eman ziguten, eta, bueno, gu pozik, ematen diguten hartu, eta venga.
ibilbide berbera izaten badu pozik, ala ambizio gehiago daukazu? Bueno, ba, a ber, eske gaur egun, dagoen egoerakin eta oso komplikatua da, jena bildurra duka zinetara lakuteko, eta zinea gaina leku oso segurua da. Mutxukoak intzuaz, distantzia dago eta isilik zaude, beraz? Ez? Baina, jendea bildurra dauka eta oso gaizki dago gaur egun ba, kultura dana, ez? Baina, bueno, behintzat, aida iristen, jendea ikusten aidana ba, gehiengoa ba, unkituta atatzen da zinetik, eta hori ba, ona da. Eta azkenean, ba, bueno, proiektu batzuk egiten dira, intentzi batzekin beste batzukin, da neri pelikula honek igual eman dila dagoeneko eman bertzidan guztia. Bueno, guztia ez, emango izkit gauza askoz gehiago, baina egitearen plazer hori ja ez ditzen jorken duko. Eta ikustearen plazerra nahi duenak gogoratu, orain dagoela, Euskal Herriko zinearetoetan, aukeran Urtzen. Telmosalen azkeneko lana. Dantza, bai. Zure lana, ibilbide ederra izan zuen, zer izan da zuretan dantza? Bai. Bueno, niretzat dantza, ez da, pelikula bat baino zehose gehiago izan da beti, eta horregatik izan ba, proiektu bat, non alde bat izan pelikula, bestetik dokumentalak egin nahi izkion Juan Antonio hori, eta dantza urratxak sortu zen hortik, eta gero gaur egun oraindik Koldobika badabil gaur egun andoain uste daukala jantzien ba, esposizioa. Ez, eta, niretzat dantza da zerbait zor niona nik dantzari. Neri dantzak asko eman dit, horra saldu dira irudiak, eta dantzari izan egin zurte pilatan, baina zinea egiterako orduan beti somatu dut dantzari izateak eman ditela nolabaiteko ritmoa, bai musikalki, eta baitare aktoreak mugitzerako orduan estenatokian, eta nik uste asko eman ditela, eta zan zerbait betidanik gogoan eukala egiteko, pelikula dantzatu bat, enekin zer, beti bezala astetzea zerbait egin da gero atatzen dana, eta da gauz bat, ba, uste nahuena lasai, ez? Urtzen ekin gertatzea idan gauza bera, ez? Egitezu pelikula bat, niretzat pelikula baino zerbait gehiago dira, ez dira entretenimento hutsa, beste batzu izan lehiken bezala, baizik eta usten dutela hor, ba, ba lekukotasun bat, dantzaren kasuan, ez? Ba, bendik urte batzutara, hor ba, jarraituko dut, eta jakingo da, ba, hemen badagoela herri bat, dantzatzen dula era konkretu batean, eta hori da, helburua ez azkenean. Itzik ez dago, irudiak oso indartsuak, harrigarriak dira, eta euskal ikuslea impactatuta utzi zuten irudiak, kanpoan ze eragin izan zuen? Kanpoan egondan lekutan zoragarria izan da, eta bai, azkenean, ez dauka hitzik eta ez du behar hitzik, ez? Eta garik askotan esaten du na, pelikula euskeraz dantzatua dala, ez? Eta egia da, daukagun dantzakera berezia da, leku askotan daude espata dantzak, eta baina gure dantzatzeko era ba, hola da, eta asko esaten du, bai koreografia aldetik eta bai dantzen aldetik, euskaldunan nolakoa gehan. Ez? Eta hori, Juan Antonio, ba, bueno, ba, dokumentaletan esplikatzen du, ez? Gure izakera nola dan kolektibedadea dago beti pertsonalitatearen gainetik, eta kanpoan jendea harrituta ikusi du. Alkoratze, Txinan zeudela harrituta, nonetan Xangaiko festibalean, eta galdera zian oso interesgarriak. Eta beraiek, claro, behitu nun dauden, baina gauzasko sentitze dituzte. Gauza asko sentituko zituzten beraiek? Bai, bai, azkenean unibertsala da, ez da, Juan Antonio esaten duen bezala, osea, Eurasia bat da, osea, ez da, eta dena dago lotuta. Eta horrelako lan baten ondoren, horrelako arrakasta duen lan baten ondoren, hain txalotua, beste lanek, urrena datozen lanek, Urtzen eta ondoren etorriko direnek, presio puntu bat izaten dute gainean? Ez dakit, ni saiatzen naiz ez eukitzen presiorik. Ez du laguntzen ezertarako presioa, ez? Ta gian, niretzat, bueno, hor tartean Agur Etxebeste egin ginen, baina Agur Etxebeste da beste labateko pelikula, eta dauka ikusirik garaibateko Etxebesterekin, eta, ba, bueno, komedia huts bat egitea, eta ondo pasagin nun, da... Baina bai niretzat Urtzen da jarraipen bat dantzarena, ez dauka zer ikusirik, eta jendea ezango erauta da,
Baina bai dauka alde hortatik, ez? Eta izatea hain desberdina baitar eta hain txikia eta Nerone grabauta etxian bakar-bakarrik handa badauka kontraste hori ez dantzarekin. Dantzaiteko behar dezu ekipa handi bat, jende asko, eta besterako oso... Intimoagoa. Bai, azkenean dira prozeso vitalak betzela dira, ez? Eta gero zer etorri gran dezakit. Baina... Eta Asier Altuna, beste izen handi bat? Bai. Bidean gauza asko partekatu dituzu elkarrekin. Bai, bai. Zer izan da, zer da Asier zuretzat? Bueno, Asier nahi bat betzela izan da beti, ez? Eta beti ongea elkarrekin pasatzen, bata besteari proiektuak elkarrekin ongeanen, da bakoitza bere egin duenen, eta beti onda. Kasu honetan ez, ze hau etxian egin, ez bakar bakarrikan, baina beste guztietan bai eukideula beti harreman hori ez. Anaia bagina bezala. Beti ados? Hori da, ni galdi. Bestela dirateik, anaiak izango. A ber, guk dena da, normala da bezala, badaude diferentzi batzuk, gauz batzutan, baina azkenan argi geneukan, elkarrekin lan egiten un bakoitzean, etzala zenek zeukan arrazoi, baizik eta historiari zer komenitzaion gehiago, ez? Eta Asierrek urtzen iburuz zer esan dizu? Esan badizu, zerbait? Ez zerrezo indik. Horrein dike? Era zaiz haude. Tira, tira. Ba, esan beharko du, zerbait, eh? Asier Altunak, ez da? Zerbait, esan beharko du. Telefonos deitute esan, ez hori da, zuzen-zuzenean. Behialdia, eh? Telmo zaidago, eh? Bueno, ba, urtzen, gure zine aretoetan izango dugula, gora ziko diegu gure ikusentzulei. Bai, ba, animatu. Urtu. Uretan sartu. Eta galderatxo bat, amaitzen joan baino lehen. Asier eta zure artean, zer izango da urrengo lana zerbait badago esku artean? Ba, elkarrekin ezerrez, eta ni orain nao... nao lasai bizi naiz. Osa, esan nahi dut, badauzka zerbait erdi datzita banabil zerbaitekin, baina nago, no esatea, barbetxo bezala, presai gabe... Gauza edera da hori, eh? Era bat murgildutan hau uretan. Eta behar da, eh? Eta konturatu nahiz behar detela denbora eta bizitza bestera batea hartu. Oso ondo. Eta ez dakit zerbait gehiago ingo detan, eta ez dakit ere nahi detan oain goz. Ideia batzu baditut, baina presi gabe. Opa etxe besteko irudiak, kasu honetan Altunarekin elkarrekin egindako irudiak ikusten ari gara. Haze oroitzapenak, ez da? Lehen esan duzu, oso ondo pasa genuen hori egiten? Ba, iparre pila egite dugu. Egiten eta idazterakoan ere. Sortzen, ez da? Ba, sortzen. Nihak horretzen ez, Brinkola seria ere idatzi genuenen lehertu ite ginen, baina lehertu, eh? Sona, san. Galdera bat? Ikusentzulek bidalitakoa, bai? Eta zuzenean egingo izut. Zer nahiago Telmo Esnalek egin Aupa Etxebeste bezalako komediak, edo dantza edo urtzen gixako film dokumentalak? Ba, esate izut, ez dakit, bietan eroso sentitzen naiz. Eta egia da, pertsonalki, zerbait kontatu nahi bat, nereak antzageiago izango dula dantza eta urtzenekin, komedia batekin baino, ez? Ba, lehen esan etena, ez? Zerbait, kontatzeko zerbait baldin badaukat lekokotasun bat usteko, ustez beste era ederragoa dala hortarako. Baina komedia bat, otutzen bazeit momentu baten, da, grazia eskoiten bait, ba, komedia batekin bat, eta ez da, zera, nik ustez, bi aldeak ditu dala, ez? Ta ez da ukoin behar, ez bat zitu, ez beste ahi. Bagoitza dauka bere momentua. Oso ondo pasatzen, bai bat egiten da, bai beste egiten. Tira, orain gogoratuko dugu berriz ere urtzen ordugula zinema aretoetan, ikusgai eta nahi duenak hortxe duela aukera. Ez da Telmo Esnal? Bai. Eskerrik asko gurekin izateagatik. Zuei, gomendatzeagatik.